Eskatzean zer egoten zan? Ba, eskatzean, antigualeko guzek. Armarizoa... Armario zarratue, ateakaz... Ez, behien igual atetxuek, behien, da gero beste libre, beste zatitxu bat hola, da gero goien usta beste atetxu batzuk edo baldatxu batzuk, eta armarizua, zera, maize, gero txapien onduan, ba gauzak eukitzeko, igual egurre eukitzeko be bai. Artesa edo dako bat, kaisea, egurrek eto lan eukitzeko. Da gero, ba, enzimerie, da gero, fregaderie. Baina, bueno, hori fregaderie segidunkoa da, hori ja esetu dut, onantzu hau. Zerden fregaderak egote ziren beti, eskatzeko bentamien parien, egote ziren. Eta orduan, ba, bueno, bakizu, gurek eta nora egote ziren. Jote ziren bentanatik txorrotik gara kanpura eta gero antxin itxegitzen, basatzen.